ondo pasatzea da ikasteko giltza. Komunikazioa da entzun eta mintza, elkarri ulertzeko daukagun ekintza. Hasieratik jarri ari belarriak, hitz guztiak ez dira zuretzat berriak. Ekintza askorekin mugitu azkerriak, ikasteko jolasak zelaungarriak. Martxartutakoa jarraitu aurrera, beldurrak eta lotxak bota bazterrera. Euskaltegian eta irtetean batera erabiltzea duzu benetako aukera. Euskaldunak gara aekak ideak, lagun onak gaituzu zabaltzen bidea. Konpartitzeko gaude pozak eta